Erñat eta Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Kaixo eta ongi etorriak Marruma Kulturalen podcast berri batetara. Normalean bukaerarako uzten dugu, baina gurekin harremanetan jartzeko mesedez marrumakulturalak@gmail.com zeren batzuk idazten digute Instagramez eta horrela, eta egiten diogu kaso justito. Orduan batzutan traspapelatu egiten zaizkigu emailak eta horrela, hobeto emailera zuzenean idaztea. Eta gurekin sartu nahi balin badezu edola, bilatu zaborrontzia@gmail.com eta merezi dezuen arreta izango dizue. Besterik gabe, asteragoaz, gaur haiert dugu gure akustiko elkarrizketatuan, oso petit komiten gaude, batzuk kamaran azpian daude, baina ikusten dezue hemen berotasuna falta zaigula, horatzean berotzen dezuen ematen dio zuen podcast honi edo artista honi ikusteko edo bisibilizazio gehiago. Besterik gabe asteragoaz eta ongi etorria emango dizut lehenengo abestiaren ondoren. Vale. Marena eskidezarra biaka ezazun arma lanera kondenatzen zaituenaren aurka berdinak ez garela ikus dezaketamak maitatzeko eskuak behar dituenean berdinak ez garela ikus dezaket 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 Aiert ongi etorri, zer moduz? Ondo, eskerrik asko. Ez dugu, ez dakit, oso ondo ez dugun promezionatu sare sozialetan, hola, gaurko kontzertua, hemen gaude sofako, egon gelan bezala, familia eta guzti. Bueno, a ber, Aiert, zure burua aurkeztu beharko bazenu, nola egingo zenuke? Horrekoan, esan honek militante eta sortzaile edo musikari gisa. Horrei bitz, horrei ikustot nire kasuan batera doi altzela, baina bitzek definikin hau asko. Gero plano personalian beste pila batek, eta
bueno, bestelako plano publikoan edo bai, baina igual horri bisak egoki. Bai, bueno, ni galdera hori egiten dut, zu erabaki nola erantzun, baina egiten dut batzuk musikari bezala definitzen dutelako beren burua, edo beste batzuk beste leku batzuetatik juten dira, ni adibidez langilea naiz. Lanari dedikatzen diot denbora asko, eta bueno, naiz eta hemen egon. Bueno, ongi etorri azkenean, duela hilabete batzuk lotu genuela kontzertu hau, eta azkenean gaixo gontzea pixka bat, ja ondo sentatuta. Bai, ja betotxo, ja ondo. Bueno, noiztik zabiltz musika egiten? Txiki-txikiatik ibili naiz musika eskolan eta probat harremanetan musikakin, baina, bueno, 13 urtekin eukinen bai episodio bat, telebisibo bat, eta bar, eta horren ostian ja sinintzen aprobat modu formalauian edo sortzen, formalauian gurotesan simplemente abesti propioak sortzen ja igual guztai izatenak edo ja jarten abesti propio batzu sortzera, eta hortik oindara urte bete terdi edo 2 urte ja disko hau kaleratu nebena, Somateka diska, eta hori izan zen lehenengo aldisa, bueno, diska honek barne biltzen dagoen hori da aprobat urte askotatik, urte askoan zehar idatzi jakoak 14 urtetatik aurrera formalizautakoa, baina bueno, aurretik be musikekin egon nahitzen harremanetan, batez be musika eskola mitartez, gitarria sinintzen joten, gero abesten, koron baten be ibili naiz eskolako koruan eta bar lagunekin aprobat. Eta pianoa? Eta pianoa gero be bai. Bai. Eta hori, eta gero esagoneke ja sinintzela apurat abesti propioak sortzen apurat egitura, hasiera baten egitura konkretu batekin ez da gizea ja apurat seixu hau, eta horiako batzuk hasta entzun aldia diskonetan. Somateka diskatea zenuen, oain dela urte pare bat, oso kutsu elektronikoa, autotunea oso bisiblea zana eta bar, gaur akustikoan zatozona, ohituta zaude, normalean horrela jotzen duzu edo... Bai, orokorrean, kontzertutan Somatekan diskan aurkezpenetan bai ibili naiz, bestelako dispositibo batzuk intabar eta horrekin be eroso, baina eske denbora asko noia gitarria eta hotza, gitarriakin albuan eta gero berez konposak eta komposizio prozesu dana be oso dana sortzen da apurat gitarra eta hotzetik orduan naturala egizat. Ala ere, zure diska ezagutzen duenak, lehenengo abestia esango dugu, abesti hori ez dut ezagutzen. Zela barkatu? Orain jo berri dezun abestia ez duela ezagutzen. Bai, eske gaur asmoan eukana da apurat disko berrisa aurkeztera edo, abestisak abestera kantaitere, erabaki dut disko berrikoak izatea, ustotelako ja apurat, ikusten ibiliko dianerako kaleratuta gongo da EP berri hau, eta batez be, ustotelako dala ondorio prozesu nahiko totxo eta fuerte batena, bai personal, teoriko, bai politikoa, eruan dozten apurat artistikoki be beste leku batera, eta ustotela zela hor nagoen apurat eta horko kaketan izen horretik aurkeztea zintzu hau azala eta egiazko hau azala horretxatik. Beti askotan euki ditugu hemen musikariak abestiren bat aurkezten, incluso 2, baina 5. Ze suerte daukagu nahizu. Mi esker, aukeratzagatik espazio hau, 5 abesti berri horiek aurkezteko, iraganean EP bat izango dena. Diru gozea duenari, diru zerail, Gozesterail, barkatu, abesti berria, pixkat, hausnartuko dugu abesti bakoitzaren inguruan, pixkat horrela diseinatu dugulako gaurko elkarrizketa, zer esaten du abestiak? Bueno, niretako bai da, apurat, epe osoko osagaiak edo onduen barne biltzen dauen edo onduen definiken dauen kantua. Batetik, prozesuen ostian be aldatu nebelako apurat nire komposaketako modua eta ja oso modu razionalian hurbiltzen nintzelako bebai sortzera, hau da, erabakiten eben testu inguruan irakurketa konkretu batin eta gero proposaketia
zehose konkretua bestian bertan, uste nebelako hori zala aprobat biharrezkoa, edo bueno, bestelako modu batzatik eta tristuraren industria horretatik apuratu urteteko bide moura. Ordan eretako hori barne biltzen daulako batetik, argik iken dotelako aprobat testungura irakurketa hori, eta gero esaten dotelako diru gozea duenari goze zerail hori. Eta beste batetik bai, edukizbe baukalako garrantzia asko esaten ebien hori. Osea, erantzun osu hau bat, edo bai eztapen bat, erantzun askon baliua dakona edo. Erantzun asko, galdera askon erantzuna bai eztapen horretan dauelako. Orduan, horretik erabakin hemen hau izatea leheneko kantu, eta diru gozea duenari goze zera hilbeain argi isa izatea zentzu horretan. Uste denelako, izan zan leheneko kanta sortua epe osuan, baina uste dut badakola funtzio bat be dala aprobat norabidetzia epia esatea. Bide honetan sortuko dian galdera askon erantzuna, bai eztapen horretan dau. Epean joango litzateke lehena? Bai. Niretzako indartsuena da, edo, gero, ezakit deitu kolaborazio, baina sartzen dezu poema bat, edo recital bat, konta eguzu, nor da, eta... Bai, Gata Katanan, Como aman los pobres poema da entzuten dana, gaur akustikoan ez, baina epian bertan nire ahotz eta gitarriak narilkatzen dana aprobat, eta, egiz esan ez dako... beste osagai batzuk edo bai dia igual asko espentzago, baina kasu honetan argiki batetik guran eben esplizitau mursego beti izaten dago ondo kopixeiteko eta ondo pegaiteko ez. Guran eben apurat esplizitau zela apurat musikarixok ez dakun mistika konkretu bat, simplemente langile garen eta sortzen duen bestelako, beste askok sortzen da bain moura bestelako artefaktu batzuk edo bestelako simplemente igual doz makina bat. Orduan niretako izan modu bat hartzia bere poemia eta zuzenian jartia niriakin, ze inalneken reformulazio bat, inalneken letra hori baliatu eta nik abestu, oza, inalneken bide asko, eta bai, seguramente politiak ederrak izango dianak, niretako bere poemia hartziak eta zuzenian nik bere gainean kantaitiak baukan abia puntu bat erakustea eta ikusaraztea dela ni poema honetatik abiatzen naiz, eta poema aldi berian, poema honen gainean kantauaz bir definitzen dut apuratu, bai, behar esan dauna, bere poema, bere poemia Como aman los pobres poemia diketan da, eta nik klase horri edo idazte xauen abesti hori konkretiza egin dut bizipen konkretu batzen, eta kasu enten emakume langileen esperientzian edo euren egoera horretan. Orduan, integraldi berian, behin hori dana emakume langileen egoera hori dana irakurrita, erantzuten dut mai gaineratuaz diru gozea duenari goze zerail. Helburu komun baten peian. Orduan, hortik niretako baieukan zentzua, Gata Katanan poema hori hartzia batetik ikusarazteko ez dula sortzen ez dela, batetik aitortza bat ikiarren bebai, aitortza genealogiko bat ikiarren bebai, baina bebai ikusaraztearen ikendun lana ez dela espurua, ez garbisa, ez derrepente mistika edo inspirazio konkretu batek zeharkatua, ez. Da, zeusen gainean sortzen duzu, eta horren bitartez inspiregi zara, eta horren bitartez sortzen da. Beste kolaborazioa daukezu, hemen, edo beste leku baten? Beste kantu baten, bai. Zea besti dan? Urrengoa justo kondena de Rausardiarena. Orduan abestuko dugu, eta ala ere, abesti hontan, lehenengoan abestu dezuna, iristen zea oso altu, ahotsarekin, hor ikasi behar izan dezu, lanketa indezu, naturalki ateatzen. Bai, izan ez, da urdete jaten maura kantaita. Osa, ez da... Niretako izan da, beti kantau izan dutola, bakarrik egisa dela, holtzare goterako orduan, kontrolatu nintzela epoka batzutan, nire etxean hola kantain dut. Baina jauzen puntu bat, holtzare goteko aldaketan ebela volumen kontuateatik, dinamika kontuateatik, hola erakustutzelako abesten, ez dakit. Aldatu neben bastante registros, edo asko joten neben voz de pecho mouan hori izendaketa zan, ahotzonetara. Eta gero bai faten nintzen batzuan gora, baina asko ontik. Eta
niretako diskontan baiukan zentzu gehiago, geaketia gehiago barneko ahotz horretan edo ahotz fragila edo goxu baten, ez ezatik, sino baita zalako niri urtete esaten intimidade kontu bateatu, bai, intimo sentikin ebelako, eta hola sentiarazten ebelako usteot orokorrean. Orduan horretik ineben. Gaina iristentzia oso altu, baina oso suabe. Bai. Geldo abesten duzu. Baina bestela ez dakit oso, bestela ez dakit jeltzen. Osea, kantaileko formadia, baina ez da izan zehose para nada pentsaua eta aurre diseinu horretarako, ez. Vale, urrengo abestira jungo era. Oso ondo. Kondena ederra ausardiarena. Eta hitz egingo dugu gero abestiaren inguruan. Zor handirik gabe bizitzen saiatzen Arrisku oinez ausardi biak atzera kondenadorik kondena ederra bezain zetarera aitari aurrez aurre begiratzearena Arriskurak ateatu nahiago bertan bizi Arriskurak ateatu nahiago bertan bizi Kondena ederra ausardiarena Kondena ederra ausardiarena Kondena ederra ausardiarena Mundu iarena zail horretik eraki nahi duzu izorkuia biak atorretik eraki nahi duzu izi nahi duzu izi nahi duzu izi Wow. Bueno, abesti bakoitza esplikatuko dugu, beraz, kondena ederra ausardiarena zeren inguruan abesten dizu. Bueno, pues kantu aprobat sortu zen kontestu nere inguruan ikusten ebelako derrepente euela igartenen aprobat euela violentzian gaindimensionazio bat edo violentzia palpaik ezala gauza asko diketa zela violentzia moura, ez nik enebenak uste ez violentzia zianik, ez uste enebenik eraginkorra zanik politikoki horri deiketea violentzia. Hordan horti sortzen da probat kondena ederra ausardiarena. Batetik, bueno, pues ikusten elako udana sortu zen
bilera baten ostean, bilera militante baten ostean, ikusi nebelako espazio misto baten, gizon eta mutiletan neska gauzen leku baten, neska batek, neska bat urten ostean, nire lagun bat urten ostean bileratik, esan ebelako oso violentaua edo sentiu zala mutilo batek moztuotzalako hitza edo. Eta nahi horrek apuratxerria honostan, ze evidentemente ulerketan eben undik esaten eben eta zeatik sentiu altzanola, baina uste eben arriskutsua zala dana izenaketia violentzia edo perzibitia hori benetan oso minkor, zehose oso minkortzat. Orduan, batez guztien ebelako, peña baten dako askoz problema importanteoak eukala peña batek etzianak ulertuta dala mutian hitz moste hau, zala espazio orokorrean eroso baten, politikoki bat iten geben espazio baten, hau da espazio baten proiektu bat komunian gukaguna, ez? Orduan hortik hori sentiaraztea eta hori espresaitea, bai aldatu nostan apurat, esan eben, deskuadra ben nostan apurat. Eta hortik aurrera, izan da zehose ikusiotena pila bat, ez? Incluso ontxe berdan dabil Ministerio de Igualdad bat, iten violentzia sexualan inguruko galdetegi bat, atarateko titular bat, zeinetan emakumien 80 baino gehiauk pairatu dauen violentzia sexuala, violentzia machista. Eta gama horretan, kokaketan dau, mirada lasciba batetik, edo begirada batetik, begirada lizun batetik, erailketa batera. Orduan, hau dana sortzen da, pentsaigetik, hau dana violentzian iruditegi hau, violentzian ideia hau danak, ez tozkula inungo honik iten, eta batez be, klase medien interesen araberako violentzia irudi badan. Batez be ustotelako, kaleko langile sexual baten dako, ez dala problema bat, piropo bat, edo ez dala problema bat, gauza asko ez, baina badauzela bestelako violentzia batzuk eta bestelako kontu batzuk, edo kontu batzuk, beak, segun zepeñak ez zuena dituko violentzia, eta ni bai ikus nuenan inguru militantetan, edo inguru feministatan, asizianak izendaketan, violentzia. Orduan, batez bai ikusten ebelako violentzia izendatze berak, ekarrela desagentziazio propio bat. Hau da, esate bat, nien oia hau itera, edo uzkurtze bat, edo burua makurtze bat, ulerketan zalako kontestu violento hori pairatziak, ekarrela posestakit biktima sujetuan indartze bat hor. Eta ez konstientia, ez para nada modu konstientia, baina bai, euela kultura oso bat, esaten ebenak, ikusten eben kultura oso bat indartzen ebena hori, ez? Asko bai osasun mentalakin lotua, eta bar, eta bar. Orduan, hau sortzen da batetik esatera da usardiara kantu bat, baina bai ulertzetik gorputzatzen dako kondena badala ja usarta izatea, osea, kondena uta duzela usartak izatera, arrisku batzuk izikera eta bar, besteak beste, euren lana dalako kalian lanitia, edo dalako modu askotara esan ez, edo segun ze gorputz feminizau sexuak inadibiz dako inarremana bezen jan, eta batzuk igual konsirekin dago dela peligrosua edo dela arrisku batzuk hartzean ondorio, baina gorputz horrek askotan kondenauta duzen arrisku horrek hartzera, ze bestela euren sexualidadiak edo ez tia ikusaraziak, edo ez tia plazerez, ez tia plazenteruak eta bar, ez? Orduan, horretik jartizat kondena horri ausardiara, baina gero aldi berian, esaten dut kondena ederra ausardiarena, usten ebelako horretan zetzala bizitzak eta horretan zetzala politikako bai. Usteotelako disfrutian, arriskuak hartzean, ausarte izatean, eta hor dauen disrupzio gaitasunean, euela batetik aldaketa gaitasuna, baina bestetik bai, disfrutia eta bizitza bea. Ez? Konfliktua, baina bai bizitza horretan datza, ez? Konfliktuan datza, eta bizitza hori. Bizitzia euela espazio horretan, arrisku hartze horretan, ausardia horretan, ausartizate horretan. Horan eretako kantu hau zen, ausardia aldarrikatzeko kantu bat, eta batzuk denborana kondenatzat hartzen dauen
ausardia hori edo arrisku hartze horreik, bere dertasuna be aldarrikaketako kantu bat, eta esateko, joder, zederra dan be bai, zederra dian gure bizitzak, eta zederra dan hola bizitzea bai. Aizu, zu, esan dezu, lagun batei gertatutakotik inspiratuta edo sortu zenuela abesti hau, abestia erakutsi diozu? Edo esan diozu zergaiti. Ez. Baina eske benetan zatotzute, hau izan zen hori izan zen igual como estimulillo bat abiatu dena hori, baina ni bai izan zehose ikusten, bai ikusten orokorrean joera bat zaurgarritasun horretan geratzeko sujetu feminizauen partetik batez be. Baina batez be, nahi preko bai nostan esan, etziala sujetu feminizauen, sino zirala sujetu feministak. Orduan, bai preko bai nostan, peña horrek bere ganatzia diskurso bai oso violento bat irudikaketia euren buruan, estenatoki oso violentuak edo erreproduzitia estenatoki violento horreik, konstiente izan barik eurak oina agentzia, eta eurak euki aldauen, ez ulerketia hori, nik ustenena básicamente que klase medioak les estaban comiendo la tostada, edo nos estaba comiendo la tostada feminista, eta bat ez be, ikusten eben, que asmakizun hori dana de soy super frágil, soy no sé qué, soy super vulnerable, norbaiten alde baldin babian, zela, klase medien interesen alde eta estatuan alde. Porque horrek bermatzen ebena da, ez antolatu alizatia modu mistuan politikoki, horre bermatzen ebena da, inkluso peña hori ez egotia aktibo politikoki, ez egotia seguro politikoki, ez hartzia arriskuak, ez izatia usarta politikoki. Ordan, hori danan kontrako eraso aldi moura ikusten ebenik. Baina aldiz, para nada ez da hola perzibiua, eta gaur egun ez da. Gaur egun be, jara egiten dau. Eta nik ez dut esaten horrek, ez da para nada postura reakzionario bat zaurgarritasunari, Baina zaurgarritasun erreal bat, eta zaurgarritasunak ez dako zerikusirik arriskuak habitatziari guztiari, para nada. Ustot, de hecho, sujetu arriskatuenak eta sujetu ausartenak dian aldi berian gero zaurgarritasun hori erakusten dutzuenak edo espazio hori hartzen da, baina akordan, aprobat horreatik sortzen zen kantua. Agian alduntzeari oiu bat edo lako zerbait, izango litzateke, pixkat. Bai, edo alduntze aprobat, bai, baina ustot ez da hainbeste ez da kotuzetan ez da batzutan boteretuta egon, simplemente in gauza batzuk, atrebi bitera. Uste dut, uste dut hortan dauela jokua, eta batez be konstiente izan da esaten dut dena bon. Dauzela beste gorputzu batzuk, ez da koinak pentsaileko in edo ez, in bidaue, porque edo frigorifikoa bete bidaue, edo igual doztze. Orduan, bai behintzat ez konstiente izatera, igarotzea violentzian iruditei horrek zerregati dauzen zeharkatuak, edo zegin interesen arabera dauzen sortuak, eta berbenetan produktiboa dan hortik politika ikia, edo ez. Zen ikustot biktima sujetua ez dakola inungo potentzial askatzairik, ez emantzipatzairik. Uste dut, ez dela borrokarako sujetu bat. Izan aldala, evidentemente, sujetu importante bat segun ze gauzan aitortzan, batzutan ez, hori ez da, orokorrean ez, baina gutxi behintzat pentsauta, zehose emantzipatzaile gabitzela hien, edo zehose aldaketan gabitzela esan ez, ze gaizki gauzen. Zure abestiek mezuaz edo letraz aratago edo guri publikoari iristen zaigunaz aratago, bukate mezu bat edo irakurketa bat oso politikoa, oso sakona ikusten ari gara, gaur egun, ze ondo esplikatzen zeran. Nondik idazten dituzu zu letrak edo nola jasotzen duzu ideia bat eta hastentzea horri buelta bat ematen abesti bat sortzeko? Gehixenetan sortzen dut, ikustaten olako zehose eta igual eztabaidatu estian ondo lagun batekin. Eztabaidatu guretesan zentzu elkarrezketa, zentzuan ez. Berbain ostian gai baten inguruan, olako zehosen inguruan, lagun batekin gero hor tranquil, denpora asko, lasai berbetan,
inkluso ja zabitzea niri eztabaidatzea politikoki eta asko guzteixat eta asko, pues, eta sentitzen dut apurat, sakontasun, baina aldi horian, como edertasun horretatik. Hor askotan sortzen dan konklusioak ateratze hori, edo esate hori, joder, pues hau gal ez da bidia, edo de repente ikustia zehose ez zabitzen ikusten, eta oin ikusi aldozuna, edo zehose justo denporan zabitzen ikusten, eta gurosuna momentu baten beste zehose ikusi. Ez da bai horrein hostian urteen dian anolako gauzak idatzi izaten dut, eta hortik sortu izaten dira gero artikula, osea, gero poliki azten naiz idazten kantua, nik, enaiz orokorrean dana de sopeton idazteko reiakoa. Ongo, bueno, batzutan kantuen nukleo batzuk bai, baina bai sortzen da, kontzeptuak eta hortik urteen dia kaletik, kalian egotetik, militaietik eta ikustetik jendean problema zeintzu dian relak, eta ez ezatik sino jendean problema dialakone problemak. Orduan, hortik sortzen dara fijo, baina gero hori benetan aktibaik aldera, eta esate aldera honetik kantu bat ingot, askotan dauz, ez da bai da luziak lagunekin tranquila, jo que se sofan, etxeko sofan, esan ez, joder, me preocupa, pues adibidez hau danak, me preocupa gente honek guztiak, zatiarren, ez dakit, oso fragil dauela edo oso vulnerable erakustiaren une oro pentsaitia ja badala, edo komunikaitiarren oso vulnerable dauena denbora dana, ja badala disrupzio ariketa bat, edo aldaketarako esto bat, izalekela, baina ustotu ditu bidala makro zabalau baten, begirada zabalau baten, eta horrekon reperkusioak ordan, ez da bai da horrein hostian urteen diaskotan, ez da bai da, osea, nabezaten ez da bai da, baina ez da bai da oso intimoak, osea, oso lagunekin egin den ez da bai dak. Baina esan dezu edertasuna, eta horrela, eta nondik idazten dezu, aserretik, esperantzatik? Esan honik asko edertasunetik eta asko esperantzatik bai, bi horretatik. Bueno, eta ausardiatik bai, la verdad. Usteot, iruleku horretatik asko, osea, edertasunetik bai, bueno, usteot hori askok, baina ni bai sentiken dut, igual gehiago ausardi, porque edertasunetik danok esango edertasunetik idazten dut lapitzen. Bueno. Baina, nik bai dakotzen sasinoa espazio horretan edo sortzen dela edertasun konplize bat. Osea, konplizidade bat zinetan zaten duzun, ostras. Bisok ikusi duzeoz ez gobena ikusi, edo bisok eukidu, osea, bisok importadozko honek eta jarri xau izena edo lo que sea. Orduan esan honek edertasunetik, baina bai asko ausardiatik edo esan honek bai igual provokaziotik, baina osea, bai, provokazioa guztaixat, baina benetan uste hotelako, osea, ez da provokazio ez norabidetua, da provokazio oso estrategiko bat, eta provokazio oso hautatu bat, oso ausartu bat, baina ausardia norabide baten lerratuta, eta zeo zerri begira, ez da provokazio bat ola bakarrik. Orduan, hortik, bai. Gero daude musikariak, ez dakit zure kasua den, zu definitzen dezu zure musika modu batetara, baukazu etiketa bat edo batzuk esate dute. Nire egiten dut, ez dakit, pop politikoa. Ez dakit. Ez. Para nada. A ber, nik osten denaiz, osea, a ber, nik egin dutena musikia. Evidentemente, osea, efektu politikoa dako musika danak, evidentemente nik esplizituki ulerketan dut arteak artea gombiala zerren zerbitzura. Askoz importanteoa ez esatik, sino porque bestela artea be ez da bere horretan sostengatuko. Ez sostengatuko, ez askatuko, baina nik, eta estilistikoki, pues ez dakiz esan oin, porque lehen, pues igual, pop elektroniko bat edo, gaur egun, ez da datu eken pop gisa, ez dakit. Es que pop entra todo. Pues, akustikoan entzun da gertuago dago orain kantautoretik, baina EPA ateatzen dezunean ez dakit ze itxura izango duen. Beraz, irrikitan gaude, ni izan dut zortea entzuteko diska, zakizen bateri erakutsi gezun, baina ni oso eskertuta nago entzuteaz. Eta, urrengoa bestira pasako gea, eta horrela hausnartzen dugu urrengo gaien inguruan.
Eskerrik asko. Hilerri abestia zan, eta, bueno, zer abesten duzu ondan? Zer abesten diozu? Ba, gisa esan, niretako da kantu igual, bueno, ez da kantu intimoena, baina kantu gehiago modu oso interpersonalian edo oso personalian idatzitakoa, gure esan harreman baten inguruan. Eta da, idazten dut abesti hau, esan dut hilarri bihurtu zara, edo, bueno, mesedez eror zaitez eutxinazazu berandu izan arren. Eta egin dut horra probat, bueno, badauzelako, pues, amets, segun ze amets kapitalistak eta bar, aprobat jaten dut zunean, eta ikusten dut zunean zure inguruko segun ze jentek ez dauela bizi igual bizitzia zuk ulerketan dozu moduan, edo disfrutia zuk ulerketan dozu moduan, edo jaiak indala puntu bat, ez? Dauela amets hori presente, amets meritokratiko hori, edo amets deitu gure moura, ez? Egin askotan izaleke. Badauela hor, ja klase gatazka ja espresa egin dala, ez? Eta de repente, ja benetan igual bizitzea ulerketako bi modu daku, edo ez benetan, ez hainbeste borondatez inako zehose, baina igual uste dozu bizitzea la zehose nik ez dutena uste, eta hor bai dau batzutan talka bat nahiko gordina, edo de repente gertatzen dana, edo de repente agertzen dana. Ordan, horretik da eskaira bat eskua esolta ikera, baina aldi berian bebai hilerriaz bihurtzeko eskaira bat, edo bueno, enpresari edo amets horri danagan ez bakarrik enpresari zentzu ekonomikotan edo, bebai hilerri ez bihurtzeko ikusten ulerketan dutelako prozesu horretan beretan biziko dauena izango dela fantasia eta lehiura bat edo horren esperuan fango dela, baina justo biziko dauena izango dela fantasia eta lehiuran kontrakoa. Diala hostixak aldeanetatik, eta aldi berian momentum baten sinitxita, oza, zehozek disfrutera eruango baxau, izango dela fantasia bat. Eta fantasiak oso ondo dauz, baina fantasietatik ezin bizi. Ez, baina bikote harreman guztietan daude antzerako talkak, non ditut adibidea jarri nahi, baina bai batek tiratzen dula gehiago alde batetarantz, eta hor dago jolasa, ez? Bikoteak irauten dute, mantendu dezakezuena, osea, ez dut tiratuko erlazio alde batetara, baizik eta haber nola egin dezakegun bidea juntu. Bai, batzutan batzutan alda. Batzutan ezin ja, bai. Claro. Osea, claro. Edo bueno, batzutan simplemente klase gatazka hori espresa egin da informa aguduan, batzutan ez dala ezin jala edo ez, dala eske zure disfrute modua edo zuk bizitza ulerketako modua aldatua da. Oso zaila da eukitia plan komun bat, eukitia igual dozt, harreman hori sostengaketia jarraiketia iraunarazten. Bizitzan ulerkera oso modu antagoniko, osea, balin badau klase sesgo bat oso handixa bizon artean. Eta horrek, klase berri honoia ez da, osea, gure esan bizitzea ulerketako moduan, balin baduelako oso erditik, oso zaila da harreman hori iraunaraztia ez ezatik, sino porque nien naiz desiratua, osea, nien naiz izango, enaiz sentiuko desiratua zure bizitza horrengatik eta zuneretik ez da. Oso ondo. Hilerrian da besti hau, hor bukatuko dugu denak, baina zu Oñatitik zatoz eta Bilbotik, Oñatin, familia daukat eta bai iristen zaidala, Oñatik babesten dituela hainbatean artistak edo zehazki musikariak eta bar, eta gustatuko litzaiake pixkat hortaz hitzeitea, zetik uste dut horren txaiatzen duzula. Eltzian, bai. Eltziar. Vale, eta ikusi dut, kanpotik antxuria dela kolorekin, eta horrela, zer da, espazio hori? Bueno, bada musika lokalen
lehen zana instituto bat, ETO zana, eta gaur egun udalak jarri ben eraikin publiko gisa edo, eta zehazki lokalak musikan saio, baina orokorrean kultur praktika ezberdinetarako pues, lokal edo espazio gisa. Orduan, publikoa da, bueno, ekarpen minimoa da, baina minimoa dana, eta batez bedau pentsauta gaztiei begira, baina baita helduei begira bebai, euki deixen espazio publiko bat, musika aldetik edo, pues euki alizateko berez, horrez gaindiko topagune edo kultural gixabe funtzionaik dau, bakarrik nire kasuan edo geixen lokalen saio moura baliatzen dula, bai. Harritzen hau, ze niretzako normala izan beharko lukeena oso herri edo hiri gutxietan ikusten ditugu horrelako lokalak eta, bueno, eta hortaz hasita hitz egin dezakegu txiki eta gaztentzako dauzkezuen espazioak Oñatin, gaur egon gea hitz egiten hortaz, baina zorionak Oñatiko udalari eta horrelako espazioak errazteagatik. Eta gainean desiras ezaten dut, hori da, noski baiet, desiras ezaten dut, nahiko nuke nire herrian eta nire hirian horrelako espazio gehiago egongo balira. Gero ere bai, zu ikastera Bilbora joan zinen, eta ez dakit lekualdaketa horrek zure inspirazioetan, zure abestietan, zure mundua ikusteko moduan, ezer aldatu duen, bai, ez? Bai, nik esan honek baietz, nireetako, bueno, batez be ezautu duten jenteatik, batzutan emuntun hau, gurot aklarau ezautu duten jenteatik, ez dala fanaizelako eta derrepenteako telako kuadrilla hiperqueer bat, moderno kuadrilla bat, ez, osea, gurot esan, porque dabor bebai, bueno, bulo bat, edo gizur bat, gizurra gurot esan beti ez dana beteten, dala iritxako bizitzea, segun segorputzen dako agarrableo dala herrixan dakoa baino, eta askotan ez daula ez ezatik, edo behintzat uste duen ondako bakarrik representazioan menpe ez gauzela, edo bestelako aunque zu oso representauta egon zure herrixan, edo ikusi zu moko gorputzak zure estuan, pues violentziak edo askotan zapalkuntza berdin jarrekin dago bakarrik ikusten duzula gorputz horrik, cosas así más. Bueno, dejando la hori, batez be aldatu dau, baina zautu otelako jente pila bat gaur egun ere bizitzan fundamentala dela. Eta horreitako parte handi bat izan da, ez da baidan eike mundituten jentia, edo abestisa sortzeko berbain izan duten jentia, militau duten jentia, eta horretik horretik da fundamentala euren, Bilbo epe honetan, bestela etzan sortuko. Eta bueno, horrez gain, pues, atzenengo 3 urtetan bedalako denpora asko igartzen dozun lekua, bai, ja, bai, eta espazioak beak, be, klaro, baldintzatu daula, baina ontsa bertan ez dakit jain zehatzki esaten ze modutan, gehixau harremanei begira, eta harreman nik esaneke unibertsitateen kasuan bai ukidotela ez dakit ditu sorte konkretu bat edo, osea, ni bai nire inguruan eta lagunekin eta herriko lagunekin, Oñatiko lagunekin komentauaz eta askotan, bueno, ni bai konturak eta naiz ez da danen realidadia topau izana, olako komunidade edo harreman sare bat, haintotxoa euren bizitzen dako. Agian hiriak ematen dizuna aukera gehiago, bueno, jende gehiago dago, eta orduan aurkitzen dituzu zu bezalako edo zure inguruko jende gehiago. Kantitate gehiago eta gero aurkitu behar dituzu, noski. Bai. Sorteko zu aurkitu dituzulako. Eta gero Oñatira itzultzen zera. Bai, astebururo. Kontzertuak jotzea. Bai, eta astebururo. Bai. Oñatire bai, esagutzen ez duen antzako, kontatzen diate daude herriko jaiak, daude auzoetako jaiak, eta daude kaleetako jaiak. Osea, hor dauzkazu kriston jai pila. Udauzua. Eta kontzertu pila emateko aukera. Bueno, sorteko zu. Guazen urrengo abestiarekin, dekoratuaren kontra.
Kristalke gisa sortutakoa Gau zer horretzen ari bendekoratua Zaurtegia painduz zaur bikoitz piatu Ola kristal distiratxuz estetizatu Dekoratuaren kontra ertasunaren alde Dekoratuaren kontra ertasunaren alde Amaitasunez bete bitartean kolpatu nauzu idatzik ez uzula ezkutatu nahian eskaparatera kortinuzu escaparatera kortinuzu Dekoratuaren kontra ertasunaren Dekoratuaren kontra ertasunaren Eskerrik asko. Ikusi dugu zure abestiek badaukatela hausnartzeko parada edo, beraz, konta iguzu, zertaz abeste diozu, zerri abeste diozu ben? Bueno, batez behi idatzenen artean inguruan usteot, aunque gero hasi nintzen, askotan pasizet igual gogoeta haue, edo bueno, esanguroten hori pentsau artikulau edo pentsaien abien bitartean be, pues igual hasiera baten sortzen da bia puntu batetik, baina gero. Pues usteot hasi nintzela idazten artean inguruan, ebolako nahiko kantzauta arte kapitalista eta arte oso mainstreama, arte merkantilizaua eta bar, pues gentiak edo edertasuna edo artea berez ulertuta izan bidala, joder, artean objektiboa dela edertasunerako sarbide hori helaraztia, gorpuztia, emutia, eskaintzia, ez da egit, beso hori luzatzia burat, sarbide hori luzatzia. Pues batetik, evidentemente, o sea, proiektu asko natzean euela odol pila bat, eta odol hori ja izan bizala arrazoi, edertasun hori ez helarazteko, o sea, ez sentitzeko. Eta gero ez da ditu bai, uste nebelako edertasuna beti izan dela, justo negau izan dozkuen gorputz horreina. Eta justo gorputz asko, gorputz okerrena, normatik kanpo gondianak, edo militante asko honak, apurat bestelako mundu bat, gorpuztu dauen gorputz horreik askori, edertasuna justu izan da kenduxa bain zehoz edo eztia izan hartuak eder gisa. Hordan eretako beba izan aldarrikapen bat esan ez, gurea da edertasuna, baina ez bakarrik
eta bai ikenotzen berba gorputz oneiri, gorputz oker, desbiau, oneidaneiri, baina bai batez be, bestelako logika batzun peian, eta bestelako interes batzun arabera sortzen duen musikari zoiri. Inungo modu interesauan sortzen duen nahiri. Inungo modu interesauan guretesan interes kapitalista, interes merkantil, ekonomiko horrein arabera ez. Asko batez be borroka politikoari lotua ulerketan duna, edo batez be, resistentzia artean be sortudan bestelako modu batzuri, ez? Gaztetxean jote bateri, edo gaztetxe zirkuito hori danari, espazio antikomertzialari, apurat, ulerketako bakarrik hor aldala artea bere esponente maksimoan garatu, eta bere bizitasun osuaz sentiu. Horan apuran niretako izan aldarrikapen bat, ulerketia artea, benetako artea sentiubalizateko, ez dala, zenbat jente beteten dauen, zelako espektakulua zan holtza hori, batetik atzetik baldin mauen esplotazioa ja ez dauela edertasunik, eta bestetik badauzela bestelako modu batzuk edertasun hori sentieko, eta beti izan dela guria edertasuna orduan. Apurat, negaiken nintzen bebai, apurat, eduko ikenotzan edertasuna dalako terminat oso purista, apurat puritanoa. Ez? Tipo edertasuna, tipo la belleza no sé qué, tal. Eta aldi berian, horretik etxaten guztien edertasunan ez da, baina aldi berian, petza etxaten justo edertasunaz berbain biula, eta desiraz eta edertasunaz berbain albu gorputz batzuk, egin aldala termino neitean, eta batez be, termino neitean berbaiken duen non gorputz horreik, ez? Horanetako, izan importantia edertasuna ez abandonaitea, eta edertasuna aldarrikaketea, baina gure edertasuna, eta guri dala izan dalako edertasun bakarra beti. Ze simplista nahi zen, zatini hartzen nuen naturatik. Hau da, dekoraturaren kontra edertasunaren alde, ikusten nuen, gauza natura, baina, klaro, zu gehiago hausnartzen dezu ni baino. Baina, badoia, evidentemente, makinaria antiekologiko kapitalista horren kontra bebai. Eta bebai, aiozan puntu bat bebai, izan zela dekoratu hori, bebai, izan dut nutzala beste gauza asko, Dekoratua deiku notzen bai, izaten dut, hau amaitasunez bete bitarretean eskaparatera jaurtin hauzu. Eta horben abil berbaiten justo edertzat hartu ez dian gorputz horreik, zela segun ze interes instituzioek, alderdi politikuek, enpresek baliatu duen justo gorputz horreik, aurpegi garbiketarako eta justo gero eskaparatera botateko gorputz horreik, edo esplotain jarraiteko, edo lo que sea. Horan, egosan puntu bat bere, dekoratuan aetzan bakarik artean zentzuan, sino bebai, estetika falso horren kontra eta edertasunan alde. Eskaparatera jaurtin hauzu esaldi horrek markatu ninduen, eta pixkat zu epaitua izan zeran estenatoki gainean edo galdera hori etortzen zitzan behin eta berriro. Entzuten duan bakoitzean berez. Orduan, zu epaitua izan zera, sentitu zara epaitua edo? Bai. Bueno, esagonik egin be bai, sentitu jena izela epaitua. Ezakit horrek indartu egiten zaituen, pixkat kontra egitearrena bai? Eski guztet epai asko dauzela, ez? Epai, segun ze epai reakzionariok, es que igual esto, o sea, es que esto, o sea, te quiero decir, pues me parece lógico, epai hori existi, o sea, me refiero, pues kalian dago emaura, pues hemen bai, eta epai hori konstantia da, baina epai horrek, esto ez da inbeste mintzen edo, personalki. Baina batez be esateutzuena, nik, esaten doten arriskuak eta usardian, orduan esaten ostian, esaten motzut, kikiltzen naizela, segun ze begiradan aurrean, eske, batetik, nintzen hiliko gisa esaten, ez. Baina segun ze beste begirada edo segun ze beste paik, pues bai, ez. Esagonek edala begirada gertuko bat, personalau bat, bai, ez que ez dakit oso ondo ez la definio, baina bai zentiu naiz. Mazke epaitua edo, eske beti da zure proiektua epaitua, ez? Orduan sozialki.
Orduan epai sozial hori bai sentiu izan dut, askotan bai oso lotua bakarlari izate horrekin bai. Askotan bakarlari son lana edo zaila da, zaila astuna batzutan, zaila antolaketako, zaila biziteko, zaila, ez dakit, askotan konfliktiboa, oso konfliktiboa da. Hemen denetarik izan dugu, batzuk taldetatik datozena, gero bakarlari bezala, gogoa daukazu talde bat izateko? Badauzka bere zailtasunak ere, bai, eh? Claro, no ez, bai. Agenda kontuak eta... Bai, baina... Bai, ni baiakot goguaiteko zehoz erabat lagunekin, oza, como... Baiakot gogoa. Baina guztotu ontsa bertan, adibidez ontsa bertan, EP honekin, baiakot kriston gogoa orkesteko bakarlari modura, oza, bakarlari edo, proiektu honen peian, ez? Baina bai da, zehoz, ez dago dudarik noiz behin ingotela, oza, noiz behin gurot talde bat euki, gaina oso rollo ezberdinekoa, oza, pues, un poco de grito, un poco de movimiento, baina ez da ontsa bertan dakoten, buruan dakoten zehoz egiz esan. Baina, bueno, ni somatzen zaitut indartxu kritika horien aurrean eta borrokari bezala ere bai somatzen zaitut. Eta aurrengo abestiarekin lotuta edo, arriskuaz larrutan maite bendu naiz borrokaz, beraz, urrengo abestira pasako gara. Nortzuk garen hautatuan jolen, zera utxi gora den erabakiaren, mugak lauso iskin guztiak zekin, ezer inor garbi lotu bideari, etxaiaz dantzatzerik ote. Egia izateari utzi arte. Arrisku atzlarrutan maite minduraiz borrokaz. Arrisku atzlarrutan maite minduraiz Oker ez banago, hau da
epeari izena emango dio abestia. Hori da. Vale, arriskuaz larrutan. Hori da. Zeren inguruan abeste diozu? Ba, niretako zen, bueno, ondoen, diskoari dago ez ondoen barne biltzen ebena, arriskuan ideia hau, ausardiak hartze hau, aparte, ederra betza esaten oso ederra arriskuaz larrutan, bueno, bihitzak edo. Estribioan esan dut, arriskuaz larrutan maite mindu nahi borrokaz. Eta hor, esan gurotena da, bueno, hau da momentuat, uste dauela kontestu bat, kulturalki adibidez oso, lehen justu bilgara berbetan, ze gorputzek inaldabien berba zerren inguruan eta zeintzuk ez. Eta justu nik esautuet, nire ustez, ia gorputz danek alde baina berba isaganen inguruan. Besta da leku ezberdinetatik eta bar, ez? Baina, eta honek lotutako zehose da, atzeningo denporan, bai hegemonizau dela, adibidez, kultura oso heteropesimista bat. Oso gizonekiko oso begirada, gizonak esentzializauaz, gizonekiko oso begirada reakzionario bat. Esangot, porque da kultura reakzionario baten parte. Eta hori batetik, kulturalki, baina gero bestoatetik bebai, bueno, kantu hau da, aprobat bebai, sexuen gerra abstraktu baten kontrako kantu bat. Sortzen da aprobat, ikustetik badauzela mutila asko, nire inguruan eta bar, proiektu politiko komun baten peian, lerratu algarena, eta mutilak eta gizonek ez dut uste, edo ustetik gizonak ez dagoia une oro violentzia sortzen, edo violentzia ejerziten. Orduan, pues hortik sortzen da probat arriskuaz larrutan hori, ez? Bueno, hortik sortzen da etxaia zantzatzerikote, esan ez, hau nere etxaia, langile klaseko tipo hau, nere etxaia baldin bazan, pues igual ez da nerekin egongo manifauntan, pankartio baketan. Eta beste batek alde, hori izan einean, esaten dut arriskuaz larrutan, arriskua izendatu da, arrisku gisa izendatuta behakin arromantze hori, ez? Ulertuta, evidentemente, badauela tensio bat, eta badauela niretako klase konfliktoa dan zehose, gorpuzten dala, konkretizekin dana oso argiki gizon eta emakumeen arteko, edo gizon eta sujetu feminizauen arteko harreman horretan, ez? Ordan niretako arriskuaz larrutan maite mindu naiz borrokaz, zan aldarrikapen bat esan ez. Enoia mutiekin harremantziari ustera, mutiekin kasuan arriskuaz larrutan zan, eta konkretuki ustote badakola zentzu bat esatia, enoia mutiekin foiaiteari ustera ez, baina foiaite horrek iesau referentzia, edo larrue jotze horrek iesau referentzia, asko zaratago doian, zehoz, bidala, enoia iztia, ez dut utzi behar harremantziari arriskuakin, ez dut utzi behar harremantziari, ustotelako arrisku horretan, espero dutela ni jarraiketio maite mintzen borrokaz, aldaketako dakun danakin, eta aldi berian gorputz horreik be batu deixen aldaketa horretara. Hordan eretako baizan, hortik sortzezen kantua sortzezena sexuen gerra abstraktu baten kontra, gizona termino abstraktutan klase txai gisa izendaketan dituen bai estapen eta proiektu batzun diskordian edo esaostasunean, eta aldi berian kultura reakzionario horren heteropesimista horren kontra. Eta aldi berian para nada apustu estatiko bat inaz de guazen hola geraketara, sino apustu batez de guazen elkar harremantzera, guazen elkar rozaikera, guazen elkar foiaikera de jugurun moura, eta horretan aldaketara gauzak eta jarraiketara aldaketan gauzak, porque baina bakarrik hori tensiona guaz, hori elkar rozauaz, eta aldi berian dano batera borrokaran baite minduaz, izango da posible hori, orduan horretik. Bueno, epeari ematen dion izena da, noizko izango dugu epe hori? Ze? EPA, noizko ateako dan? Baina, ustot ikusten ongo dianerako, jazta. Osa, hemendik bi astetara. Bai, kanboan egon goaz, gure podcastak bila bete edo,
eta 3. Bueno, ala ere eskerrik asko hemen aurkezteagatik. Jendeak atzerapenarekin ikusiko du, baina ja, hau iristen denerako entzunali izango dezue, bapatean aurkeztuko dituzuenak edo banaka. Diru gozea duenari gozestera lehen hau urtengo da, eta gero ja besteanak epe bakarrian. Zuk irabazi zenuen behin bideoklip bat egiteko aukera eta horrela, ematen diozu garrantzia horrelako irudiari eta edo pentsatzen zaude bideoklip bat egitea, edo ez? Orokorrean, klaro mutiz dela visualari garrantzia, baina niretako prozesu hau danan ondorio gisa bai, izan duten prozesu totxo hori bai, eta aldatu ezten hasta arte ulerketako modua eta bar, horbe, okituten aldaketa, begirada aldaketa horrek be, eruan dozt, pues igual zehaztera hobeto formalki proiektu bakoitzak zer rekeriken eben edo zer biharreukan. Eta kasuntan ez dut sentiu hainbeste videoklip edo bideo kantuan ikustot ez zeu jaskaketan bideo konkreturik. Ustot ja kantu asko ja badiala historia bat, ja irudikaketan dozula seguruan. Ordan baina bil portadak lantzen, benetan bizitza fisiko bat edo mungura esatelako iken abien horri, eta forma visual bat bai, baina hemen uste bideo forma hori izanik formatu gokizena. Orduan, bestelako bizitza fisiko batenako edo lamina itxurako zehose prepareien gabitz. Eta zu egiten zabiltz edo norbait edo? Juliakin nabil, Instagramen burubelar zendaketan da ikustea bitxai jaura gozue, eta beakin gozt bai portada bai laminak. Ukazu ideia bat horrela nola izan daiteken portada dela, igual ezin da kontatu. Bai, ez, gongo da. Batez be, arriskuan ideia honetatik, arriskuaz larrutan ideia honetatik, egon bizan gorputz, presente gorputz, tensiona egin abien gorputz bat, edo gorputz, incluso sexualiza egin abien gorputz bat, laban batekin, edo arma batekin, eta aldi berian, bere atzealdean arriskuak edo dakarren hori dana, ez? Dala, espazio asko habitaileko edo espazio asko zinetan sartu eta gauzak aldatu, zinetan bizi, eta hori dana, ordan hori biltzen dugu, diskoa, portadak. Hemen bukatu da, grabaketa eta horren inguruan hitz egin dezu, ezakin nola etxean grabatu dezun, edo estudioen batean, edo... Estudio, urtzi eten espazio sonoro Bilbon errekalden grabau dut, eta urtzi iza, eta oso ondo nahi dago izan da, irakaspen bat oso ondizia, eta behan dako ebaiz, ebea da bituta grabaikera bandak, rock taldeak orokorrean, eta... izan zen apustu, izan da prozesu bat oso politia, konfliktibo batzudan, ikuskasi du isok asko, baina ni oso eskertu abeak munalizatiaren prozesu honetan espazio hori eta liberian bere baliabideak, eta ulertu olako oso ondo guran ebena, eta aunque nik argi neukan, uste dut lagundu doztena bidean, eta iruan doztela leku batzuara, igual bestela nintzena aiauko. Igual ez nintzena aiauko, ordan. Hemen bukatu da EP berriaren errepasua, eta orain bai pasako zela aurreko diskoko abesti pare bat jotzea. Esan zenian biren artean zeundela, zuregatik edo abizenak, azkenean zein? Abizenak. Abizenak, Venga, aurrera. Corre
Guztion eskutatik kendu dituzun lorak, denon etxetatik eraman dituzun hormak, kaleak utxik mindurik, haote dago herri osoak diletzerik. Kaleak utxik mindurik, haote dago herri osoak diletzerik. Haote dago herri osoak diletzerik. Bien parteak atuan tentzen hauen den egitearen kontra joan arren gorputz asko zauriak jarri bez azkenaren asalto arte. Guztion eskutatik kendu dituzun lorak, denon etxetatik eraman dituzun hormak, kaleak utxik mindurik, haote dago herri osoak diletzerik. Haote dago kaleak utxik mindurik, haote dago herri osoak diletzerik. Bien parteak atuan tentzen hauen den egitearen kontra joan arren gorputz asko zauriak jarri ez azkenaren asalto arte. Azkenaren asalto arte. Azkenaren asalto arte. Eskerrik asko. Abizenak azkenean. Ez dakit aurreko diskakoa da, baina ez dakit aurkeztu nahi duzun, edo esan nahi diguzun zeren inguruan abesten duzun. Bai, da, kantu bat nahiko aldatu dana idatzen benetik, ni aldatu nahizelako. Eta batez be, prozesu honetan, kantua bastante aldatu dela, esan naiz, behintzat, nik emut esaten esan nahi horretaz. Printzipioz, gaixo zan, abizen desjabaitutako komunidade batzuk, edo lapurtua izan dan hori aldarrikaketako. Eta exigileko horren buelta ez. Esan bihot justo kontestu honetan, zeinetan, hitza bihurtu dan, hitza eta ordezkaritza eta representatibidadia eta hori dana, bihurtu dan, ez dula izendaketan ez, lehen esatezan ikusten ez dana, esaten ez dana ez dela existitzen ez. Nik ustot gaur egun esaten dela existiken dela dana. Bakarrik horregatik bertan, gero ikusten dozun horretaz ez zara fio, edo ez zara, ez duzu sinisten ikustozun hori ez. Gaur egun ja komunikaik da dana, hitza dauleku danetan, hitza dako mundu danak teorian, gorputzak dauz leku danetan, ez? Zentzu hortan, abizenak dauz, abizenak jarten dira eta jarten dira tengabe ez. Ordan eretako gaur egun da jarraikin da izaten aldarrikapen bat, abizen horreik guk erabakiteko norantzan, edo erabakiteko aldarrikapen horretan, baina bat ez be abizen bariko gizarte horren eraikuntzan edo. Osea, bat ez be ikusita, atzeren urtean termino politikoetan bai egon da joera identitario oso handi bat, zeinetan identitateak urten dian leku danetatik, termino danetan, osea, irudikatueken termino danetan. Edo inkluso borroka asko ez dianak identitarioak bihurtu dian identitarioak gurotezan termino neoliberaletan, hau da, instituzioek hartu aldauen identitate asko, baleatu aldauenak, legeztatu alditunak, regulau alditunak, eta askotan hori zelebraiken dan irabazi gisa, edo eta batzutan badan, baina askotan ez
ez doian asko zaratago, eta askotan autodeterminazio individualerako zehose dan. Edo, inkluso borroka identitariorako medio bat dan estatuan dako, ezin eta nola bihurtzen dan borroka identitario zure borroka hori, eta hola ja ez zaren lerratzen edo ez zaren antolatzen bestelako gauza batzuk aldatzeko, sino bakarrik irabazi instituzional horreik edo reforma horreik bideratzeko. Ordan, bueno, pues gaur egun, más bien, esango neke abizenan kontrako kantua dela, aunque esan duten abizena lapurtu eskuen, eta abizenak lapurtuak izan dian, eta jarrekiten da bain izaten, baina ustot horren aurrian abizen gehiago jarri baino, da abizen ezberdin pila batekin erantzun baino, abizenen kontra borrokatu gula. Bueno, hemen izaten dugu joku bat, publikoarekin, hemen etorri zaizkigu aita eta ama, eta beraiek izakite, zer dago esatena. Normalean publikoan artean bi diska zozketatzen ditugu, eta baldintza bakarra dago, zozketatuek egin behar diotela galdera bat artistari, eta gaur zuek hemen egonda, ez dago inor idealagorik, berari galdera bat egiteko. Bai, zuri ere bai galdetuko izut. Bueno, venga, galdetu dezake zerbait, zuen izena? Jasone. Jasone eta? Juan. Jasone eta Juan. Eta zuen semeari argaz galdera bat egiteko gogorik? Musikalki? Musikalki, bueno, a ber, ze galdetuko xat. Bueno, hemendik aurrera, bueno, ikusten dut, berak esan dauen moua, zeure bizipenak eta hor kantua bitartez, ez? Komunikatzen dozula o lo que sea, eta hemendik aurrera, sin más, talden sortuko zuen, berak esan dauen mouan, gogotxu zauzela, eta sin más, anima huiten dutzu. Mazke galderia da, ez? Anima itxia zeuri, Bai, bez, egiz esan, osea, bada, gureten hain, baina ez toto behin ondiok, bueno, eta aparte, jentia ez da oso konstiente, baina aurrekoan kometekinen justo, bueno, lagun batekin, talde badako nabe bai, eta beak esaten ostan, tipo, osea, yo tengo un grupo porque no me da pa más, ¿sabes? Osea, porque bestela, osea, askotan be horrezkein ibizako denpora bat eta bar, pues adibidez oin bigarren EPA aurkeztu biotela eta gurotenian pues askotan ino berbau, como gurotela ondo aurkeztu, espazio askotan, osea, askotan gurotesan como proiektua aurkeztu ni guroten formatan eta bar, konstiente izan behar bai, beste lako gauza batzuz espazio kentzen da bain, bat ez be, nire bizitzia ez talako bakarrik musikara, osea, gauza gaixo egin jutelako, orduan, eta gauza importantia bak nire ustez, orduan, erabaki bidala bai, ez? Orduan, enaiz zerrakin eta gurotin fijotan, ez egin got, baina adibidez, bigarren epe honetan bai gurot aurkeztu, como ondo horretan, ez dako denporia ez da jartik. Bueno, eta gero guraneke galdeketia, aber nun gurozun aurkeztu zeure lana? Ze lekutan, ose... Gustavo izaten aurkeztia, gaztetxe askotan, bueno, bai, konstiente naiz dala formato bat aprobat zaila. Bueno, más que zaila, formato bat gurotesan oso lasaixa eta formato bat bihar dauena espazio oso konkretu bat, baina nik gongo naiz beti prest eta beti gogotxu espazio autogestionauta joteko, espazio zainjutan joteko, orokorrean, baina bat ez be espazio autogestionautan eta alba da modu politizauian joteko espazio horreiri ekarpena iteko eta ni behor horkoak eta nahizelako, hor joteko, bai, guztu guzeten. Oso, no. Eta ez du nahi ezer galdetu, beraz, txusta, tas! Ozuk gainean taldeak dauzkazu, bakarri ez, baina talde batzuk dauzkazu, haber zer daukazun berari esateko. Bueno, nik galetuko nintzuke beti gitarra jola nahi zenez, zegatik ez etorri pianoarekin eta etorri zea gitarrekin.
Edo zegatik, zenbatik zu gitarrak pianoak ematen zizuna, edo... Pues niretako bihurtu da probat, nire musika sorkuntzan, apurat nukleoa gara gitarrietan ni, ez dau bestelako modurik, edo niri modu egiazkoenean urtete esaten dutzueten raiada eta honeidanak artikulaileko modu naturalena esango, baina bulkadaz be onduen artikula egin dutena eta onduen sortu dutena ikasi dutena sortzen izan da gitarriaz. Ze pianuaz eta moldaiken naiz eta edo inkluso bestelako modu, bestelako base batzutatik edo oinarri batzutatik igual modu esploratorioan ikasten dut hortik sortuaz, baina gero eske bai sortzen dut, uste dano mogura, baina zela sortzen duten intimidade horretatik. Niretako bai justo gitarria da, justo arriskuan kontra segurtasun amutostan hori, eta esatu dutena, gero plantea balizateko hitzez, eta testualki, eta kantua gurotena esan ondo, guroten izan provokatzaia, guroten, zela guroten esan, eta bar, niretako gitarria da bai da, helduleku importante bat, eta joterako orduan berdina, eta de hecho, zeo ze bebali man opozik da, egin baten bebai, da epe honen aurkezpenian bebai, egon gara izlako oso lotua gitarriari, eta oso sentigua gitarriari, joten dut kantuak, ni nire etxian sortzen dian mura. Orduan, eta eski ustot hor dakola nire musika bebai, bere, ez dakit, espresinio gorena edo bere, ustot intimidade horretan sortzen dela esan guroten hori, bai nera hotzakin, bai gitarriaz, bai, eta nibe hor sentitzen naiz inoiz baino, ez dakit, edertasun hori inoiz baino gehiago sentiken dut hor. Orduan horregatik gitarrekin batez be, porque gitarrekin ez dut sentiken performaiken abienik ez be. Pianoakin jarten ez pianoa joten, eta sentiken dut, evidentemente, bai, nabil, baina sentiken dut pianoakin jarten izinean abiela pianoa joten. Sentiken dut zutin hau ez dakizeiken, nabil zeaketan mubiten, ondo mubiten, o nabil gitarreakin ez, gitarreakin esan gurotena, eta fan. Es que gitarra la hostia. Bueno, eskerrik asko. Eman dezagun, podcast ontara iristen dela norbait ezagutzen ezaituena, non jarrai zaitzake? Spotify izan ezik, boikota antolatu izan zela Euskal Herrixan eta bestelako leku batzutan Spotify eta dakon konpliziade sionistiangatik, pues beste sare digital danetan, zagoneke, YouTubeen, Tidalen, Bandcampen, deiken dut evidentemente posiblea da Bandcampen entzutera. Zergaitik? Beti, ni ez naiz aspertzen esateaz, baina zergaitik? Ez dauelako mediadorerik eta dirua zuzenkido jalako, dauelako, eski gauza askoatik, baina inkluso ja apa sortzeko modua edo ez talako hain azeleraua eta ez talako hain estandarizatzaia, ez talako, hasta musika kalidadia hobia dalako, eta batez be, gure lan baldintzekin duinen adalako. Diru ekarpenari dagokionean eta horretan, pues esan gudala, ez dakit, gain balio gutxio kentzen duzkuna, edo bintzat bitartekari gutxien, ni, Bandcampekin atope, baina bai ularketan dut jentiak behar dauela aplikazio estandarrak. Edo kontzientzia datu. Bai da kontzientzia, baina batzutan jentia segun ze gauzan inguruko kontzientzia etxeko bebako problema ondixoak. Bueno, nik trukean kontzertuan gauza gaizki esan duen 89 eta da 82. 182 iristen zaie Bandcampen musikariei, soinu kalitatea idealana da, bestea konprimituak eta juten dialako, ez dute sionismoarekin kolaboratzen, eta beste gauzaren bat zegoen, ez dute ia musikarik onartzen. Hori ere garrantzitsua da. Spotify badauka hor lukru bat, non sortzen dituzten abestiak, geroz eta denbora gehiago entzunala
bideratzen zaituzte erreprodukzio horietara, gero beraiek sortutako musika horrekin alimentatzeko edo diru gehiago irabazteko. Beraz, boikota, ez dugu jarri gure sareetan, baina, igual jartzen dugu, baina gu ere bai gure podcastak erretiratu egin ditugu Spotifytik, hemen gera dadin, eta gora Palestina, menatzen daukagura. Baina dela, 2 urte. Doinu. Bai. Saiakera bat dago, doinu izenekoa, ni ez dakiana ezer, eta, besterik gabe, eskerrik asko, ona etorri izaten 40 pertsonei. Beti egiten dut errepasua, eskerrik asko barran Alexek taberna ireki digulako, mesede txalo bero bat. Beti bezala txusta soinu teknikari lanetan. Hor dator Alex, bera, Eta, ni gaur elkarrizketa lanetan, eta bideo editatuko duena, mi esker Aiert, eskerrik asko aurkezpena gurean egiteagatik, eta azkeneko hitzak eta azkeneko abestia zuri utziko dizut. Eskerrik asko. Eskerrak zuei, benetan ilusio asko egin dozt hemen egotiak, eta jokoten kantua izango da Somatekako beste kanta bat, aurreko diskako beste kanta bat, autodefentsa daiketan da, eta Olatz Salvadorekin batera dagot. Orduan, berriro aldarrikatukot ausardia, berriro aldarrikatukot arriskuak hartzia, autodefentsa, eta Palestinan inguruan gabitzera, Palestinar resistentzian aldeko mezu bat, edo autodefentsarako eskubidean berreste bat. Osake hoxe, eskerrik asko. Etxeak ditut kalean erantzuten dizut zerako minean maioa bizilagunarena denean galeak olertzen Xuminak bizturik dirau Basoa iuna Zaki ororentzat Oa seguru Tabakarek zuentzat Ezin kuaditzara ezin borrokatu Nora itzuli ez badu Ezin betut nikart autodefentsa zalinengo Autodefentsa zalinengo Galeak olartzen hau Nik ezin merezi hau Xuminak bizturik dirau Basoa iuna Izaki ororentzat Koa seguru Abakarrik zuentzat Ezin kuaditzara ezin borrokatu Nora itzuli ez badu Golpe guztiak ezin ditut ikartu Autodefentsa zalinengo
Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, berda. Barru kulturalak.